Kaixo laguna! Kaixo. Ongi etorri, dantzatekara? Zuekin guztiokin, abestienen pausoak ikasiko ditugu. Aste honetan, Tximinoaren izozkia izeneko abestia dugu protagonista. Eta bertan, oinaz bengo etxapilotariak eta Asier Gartzia botilleroak parte hartzen dute. Hori da, triste egotea oso sentimendu indartsua da. Inside Out pelikulan, berazen salbatzailea, haupa! Az gaitezen! Lehenengo pausua. Eskuineko eskuarekin, eskerreko sorbalda kolpatuko du. Kolpe txalo, bestaldea. Kolpe txalo. Eta hain gora, eta gora. Tximino izozkia jaten, izozkia hotza otzikara nire gorputzean dantzan inurriak eta kilimak hasietan idantzan. Dantzan eta eskuak gora eta izozkia lurrera. Bigarren pausua. Astindu eskuak, 1, 2, eta goma luzatu eskuineko eskuarekin. Eta ero berdina, 1, 2 ezkerrekoarekin gora. Azken pausua, besoak gora eta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zaimera, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Izozki lurrera, izozkirik gabe, izozki lurrera, izozkirik gabe. Tximino izozki gabe tristezin alaitu berezek ere, berezek izozkirik ez dago eben jartzeko garaia. Kexatzeak ez du merezi, burua gora sentitu alai. Alai, dantza eta jai, astindu gorputza eta jarrai. Ene, izozki lurrera, izozkirik gabe, izozki lurrera, izozkirik gabe. Eskerrik asko eta gora euskara! Izan zoriotzu, agur! Izozki lurrera.